Egia esan jendea oaintxe bertan guztua dago, oain dela lau aste hasi ginala entrenatzen, eta nik jendea oso ilusionatuta ikustet ez. Egia esan, azkeneko aldiz itzen genunen oaintikan bi fitxaketa falta zian, eta oain Xabi Perez eta Koldo etorria Goibarretikan, eta hoekin plantilla itxi dugu ez. Aurten plantilla 12 jokalarez izango jauzatuta, 3 portero eta denea 15. Eta ea zemuz gutze zaigun ez. Entrenatzailea gustura geratu alda osatutako plantillarekin? Bai, nire ustez oso plantilla kasuntan ekilibratua da ez, eta nik uste azkenen denboraldi batian arazo asko izateia, eta nik uste zenbaki aldetikan nik uste oso numero 1 dela ez. Lagoste dagoeneko lanean taldearekin, fizikoki gehien bat lehenengo egun hauetan ez dakit gogorna dagian, baina garrantzitsuna ere bai. Bai, nik uste gure kasun beste taldeek behan duzu hasi entrenatzen egu. Lehenago hasi dugu aurren denboraldia, zen eta kasu askotan arazok izan ditugu entrenatzeko garaien, bai arazo muskularrak, bai laneko arazok, eta nik uste ondo indeula pixkate lehenago aurren denboraldia hasi, eta nik uste ondo iritsiko gehala denboraldia hasierako ez. Aurre denboraldiko lehen bi partiduak ere jolastuta, asteburunetan galdu, emaitza ezta garrantzitsuena garaia honetan, nola ikusi duzu taldea? Egia esan oso ondo ikusi dutela ez, azkenen entrenadore berria, sistema aldaketak, oraindikan taktikoki nahiko berde gabiltza, baino egia esan aurreneko entrenamendutik larunbateko partidaraino asko hobetu deula ez, nik uste oraindikan beste 8 lan saio falta zaizkio aurreneko partidako, eta nik uste hor jarrituko dela hobetzen, eta nik uste ondo iritsiko gela partidako. Igual goizegi ez, aurreneko partida jolasteko hemen etxian, azkenen gaur aste dugu entrenamenduke Ibarran, oain arte bai Usabalen da bai Uzurpeko frontoien inditegu entrenamendu guztik, eta azkenen nik uste asko aldatzeala ez. Ikusiko dugu, jendea esate dizute gokin da hola, eta nik uste larun baten etortzen jendea oso ondo pasako gula hemen, nik uste plantilla oso gokin dago, eta nik uste maila hona eman gula larun bateko. Egutik eren zozketa ere egin zen, denak denen kontra jolastu behar dute, baina hala ere egoten da baten kontra bestean kontra jolasteko hori, noleko egutegi ikusten duzu? Hasiera nahiko gorra ikusten dik, hasierako partida Interren kontra jolaste dugu, Inter Movistarrek, eta etxean jolaste dugu, baina honetzako oso plantilla ona du, eta nik uste oso goran ibiliko jala, batez ere aurreneko taldeakin, lau oso jokalari entrenatzen daudelako, baiko izatxalde, eta ez dakit nik haien kontrako partiako nola lehiatuko deunez, baina geho bigarrengo partida xotan etxean jolaste dugu, ja haien kontra jolastu dugu, naiz eta partida 4-3 galdu sentsazio onakin bokatu genuen, eta geho berriro etxean jolaste dugu 3. partida Labastidan kontra, oso lehiakorra diare bai, eta nik uste hor partida zaila izango gala ez, baina niretzako garrantzitsua etxeko partidu gaurre atatzea izango gala.